oso baliogarria da, hau egitea. Baliagarria, zeren orain hasten dira lehenengo gidariak adin honetan eta oso garrantzitsua da jakitea hori eramaten duena zurekin. Oso interesgarria, uste dut oso lagungarria dela gazteei gaur egun irakastea nola da bizitza karreteran eta zer gertatu alden ez bazaude adi karreteran. Zoritxarrez istripu askotan egondu naiz, baina uste dut gehien inpaktatu didana edo bien gogoratzen dudana dela topatu nun pertsona bat, aldertuta. Eta gogoratzen dut mutil horrek nola begiratzen zidan begitara eta nola eskutik heltzen zidan eta bere begitan ikusten nuna zen beldurra. Oso garrantzitsua iruditzen zait ekitaldi hauek ematea, jendea ez delako kontziente arazo hauek benetan pasatzen direla eta zuri bihar gertatu zaizula. Baita ere oso dinamikoa, iruditzen zait nola robot bat badago hitz egiten hemengo jendearekin eta kanpoan horrela.